barik hasiko gara eguneko gehiagaz, eta lehenengo eta behin sarteko altaren onartzen. Hala badago dio, badago arazo dio. Biakta diren, maiatzen, mantxoko biakta, otsaileko alta eta mantxoko zekoa. Bueno, alkatetza dekretuak, jakin hasi, zelan komisioetan eta behiratu dauz, oza, Gauzitzu behar. Azkeneko dekretua 19 zer da Urbaia enpresiana? Azkenengoa da. Gaia enpresa da, hartu dugu enpresa bat, oso batzarrak egiteko eta beraiek dinamizatzeko urtearen izena oso batzarra. Vale. Perfecto. Gaina. Bueno, beste barik hirugarren puntu goaz. Ez dakit, nik ulertzeko puntuen eztabaidatzea egin da, baina, bueno, plenoa da, eztabaidatzea egin zan komisioa, hemen onartzeko edo usteko bertan bera edo dana dela, erabiltzen dana. Eskatu zan, uste dozan, puntu por puntu bozkatzea, ez? Hori egingo dugu. Beste barik, igual eta gero, azkenean bakoitzak azaldu nahi badu ezer edo denbora bat egon. Ureko nuke zerbait adierazi bozketarekin hasi aurretik. Eta, bueno, hemen eskatzen zaiguna da, udal ordezkarion partetik konpromiso bat, vertederoan gertatzen ari denaren inguruan, eta argi dago danok horren zigilatzea nahi dugula, baina gauzak behar bezala egitea ezinbestekoa dela. Guk hemen daukagu 2002 urteko osoko bilkurako akta bat, abenduaren 19koa, eta hemen egun horretan udal ordezkariek zenbait konpromiso hartu zituzten horren inguruan, eta guk uste dugu hor argia sartzen dela, zein izan zen orduan hartu zen konpromisoa herritarekiko, auzoek eta auzotarrekiko, eta bueno, hemen eskatzen digutena hemen oso ondo islatzen dela, bere momentuan 2002 urtean adostu izana. Ondo ditzen bazaizu, irakurriko ditut hartu ziren konpromisoak. Ez da uste iruditzen ondo, ze hau plenoa da, eta plenoa eron berda orden bategaz, ez hemen espontaneamente norberak gure duna ateratzen, eta azkenengo orduan, eta beste barik, ez da, nik uste dut ez dagoela ondo. Egon gara komisioan artero, ez? Eta egin gindun, entzun gindun dana. Hau da, plenoa rebentatzea zelan edala. Ez, parkatu esatea. Ez. Plenoan ezin da ezer ditu? Dana lotuta garri barra soke batzordetatik? Ez, honek deko erabat, eta honen ostean zuk esan nahi duzuna. Aurretik ez, ostean esango dut. Baina nik, eskanik ez dakizun beste pleno batzutan egon bazara alderantziz dana. Iker, prozedura zehaztuta da horren inguruan? Prozedura da, presidentea bera da eta berak bideratzen du eta bideratzen du. Orduan berak esaten duen, ez da prozedura badagoelako bezik, eta berak esaten duen. Bera da presidentea eta berak bideratzen du. Presidente jaunak esan bezala, bozketan ostean irakurriko ditut hemen agertzen diren puntuak. Aurrera. Usara, presidente. Eskerrik asko. Lehenengo puntua, interkonexio elektrikoak ez plataformak zurruanoko zabortegi haurekin eta interkonexio elektrikoekin izatean ari garen arazo larriak direla eta udalari posizionamendu bat eskatzen diogu ondoren zehaztuko ditugun puntuei buruz. Lehenengo puntua, Gatikako udaleko teknikari arkitektoaren lanari buruz erabakitzea
baita zabortegiari buruzko informazioa emateko zein aktak egiteko egin beharreko ikuspenei buruz ere. Puntu por puntu izan dugu. Vale. Edo irakurriko dutaz danak eta... Bigarrena, Gatikako udaletik nork eta nola kontrolatuko ditun interkonexio elektrikoaren lanak. Bai estazio bihurtzailearenak, bai jatan berainoko kableen trazadurarenak ere. Bueno, galdera bat da, ez dakit zer erantzuna da. Hirugarrena, herritarrok jasotzen ari garen Red Elektrika, Bintzi eta Biodezain enpresen zapalketa salatu, elkarretaratze bat eginez Gatikako udaletxean. Laugarrena, udalbatzaren aldetik prentzeurrekoa egitea gertaera hauek salatuz. Bosgarrena, estazio bihurtzaileera bizita bat eskatu korporazio osoa joan ahal izateko. Seigarrena, udalaren kargua dagoen topografo bat eskatzen dugu. Une honetan Zurbanoko zabortegian lortutako kota egiazten dezan, proiektuak markatzen duen gehienezkoa kota 12 metroko izanak, daukagun informazioen arabera kota hori dagoeneko gainditu da urtearrilaren 12 metroko gehienezkoa kotara iristen baitzen eta kamioiak sartzen jarraitu baitute 108 metrora egin behar zen zigilatze egin gabe. Zazpigarrena, gainazalera ateratzen den uraren lagin bat eskatzen du. Auzokide edo plataformako kide baten aurrean hartutako lagin bat. Kanpoko enpresa batek azter dezan eta eraikuntza enpresak izan ez daitezen lagina hartzeko ardura dute. Zortzigarrena, ez dakit hori gero Josuk esan zuen, kenduteko, ez dakit mantentzen da. Dira plataforma kenduko dugu. Ez, hori bai hartzeko Orduan, zortzigarrena. Zergaitik ez eitzeigun abizatu ez eusokidei, ez plataformako kidei, Eusko Jaurlaritzako ikuszaileak etorri zirenean. Idatziz eta aurreko bileretan eskatu genuanen bizita horretan egon nahi genuela eta egon behar genuela. Hau ere galdera bat da, eta galdera erantzundakoa, aldi piloa. Ez dakit, zer onartu behar da hemen, edo ez dakit. Bederatzigarrena, gure eusokide mertxeri baldintzarik gabeko babesa eskatzen diogu, beharrezkoa balitz laguntza juridikoa barne. Bizi duen egoera jasangaitza dela eta. Bozketa egin horrekin nik hitz hartu nahi dut, ze honekin zuzenean eragina dauka. Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurako deialdi batean egon, ezta? Hirugarren puntuak dio, Gatikan interkonexio elektrikorik ez plataformak aurkeztutako eskariaren puntuen eztabaida, ez bozketa, eztabaida jartzen du horrek. Orain, zu puntuak orain aldatuko dituzu, zu nahi duzulako. Hemen eztabaidarik, hemen egingo dena da bozkatu. Pleno ez dire, eztabaidak egiteko. Gai ordenak dira betetzeko, ez da? Orduan, eztabaidaitza honek ez da lekurik, ez da? Bozketa. Bozketa da, antxoa bat da, eta bueno... Beste antxoa bat. Bozketa puntu izango da. Badago beste kontu bat. Aurreko batzordean esan dituzu gai hau tratatzen dela, eta ona bakarrik bozka ematera gatozela. Gatikako udaletxean sarrera eman zioten martxoaren 12an, hau da, batzorde informatiboak egin baino lehenago, Gatikako zabortegiaren inguruan, guk informazio hori ez du jaso. Hau da, ez zen eztabaidatu batzorde informatiboetan, eta galdetu nahiko genuke, zergatik
ez gara informatuak izan, gai hau momentu honetan tratatu da denean, udaletxean honen inguruko informazioa sartu dela. Informazioa lehenengo pasatzen dago teknikarieri. Eta teknikariek esaten dagoena ematen da. Beste barik, abizata egon da, zelan etorri dan informea, danak egon direzai, nik ezagin plataforma jaso bat dugu ebez, baina danak egon direzai etorko zela. Egunetan eurek ezagire, azte bete da maust egun egon gozela. Ez aipatzen da, zehazki da. Direli da, ez da. Gaur Dani ez egon gara eta Danik esan du eman aldala. Plataformako Berak ez duela informerik egingo, baina... Plataformako ordezkari bat ez Ez da igual. Bai, claro. Zuk dinizu moduan, berbein dugu Daniegaz, arkitektoraz, esan dugu bidaliko zitzailela tipo bati, hori ez da egon, hori bidea. Eta zer dinot txostenak, irakurri duzua. Txostenak egiten du, bertan egon zen deskribapen bat, bertan teknikari batzuk egon ziren. Zer aipatzen da? Bueno, gauza asko aipatzen den, nik ez ditut ulertzen nahi. Gauza da berak, harta teknikaria jaso duen deskribapena, hori da hartan jasotzen dana. Eta gero, beste gauza da, puntua da, hemen gauza asko daude, dinot. Sortzi bat puntu, erabat ezberdinak. Eta gero nahi badezu, gero bat baiten dugu, baina gauza teknikoa dira, deskribapen bat egin. Gauza teknikoak ez, hemen aipatzen dira irregularidadeak. Irregularidadeak, eta da precisamente hemen udal ordezkari hori eskatzen zaigun konpromisoa, eta hemen Eusko Jaurlaritzak aipatzen ditu zenbait irregularidade. Un konpromiso politiko hori adierazteko, jakin beharko genuke irregularidadeak eman direna da ez. Orduan, eztabaida bere momentuan eman zenean datu hauek ez genituen behar gainean. Orduan, irregularidadeak baieztatu dira ez. Txosten horretan, zabortegia. Irregularidadeak deskribapenak egiten ditu. A ber, nik hau... Batan bat badago. Debería botan dauztena, ni naz teknikaria eta... Altan jasotzen duguna, gauza batzuetan betetzen dute, beste gauza batzuetan aldatu behar dute, hori da daukaguna. Baina puntua da, baina dinoa da, hemen dauz galdera pila bat, ekintza ezberdinekin, zer ikusia, baina da zer ikusia. Eta interkonexio elektrikoari buruz diardu honek, baina dira. Técnico izan behar da hau ulertzeko, se está ejecutando una obra diferente al proyecto aprobado en la resolución del 7 de abril de 2016, no habiéndose comunicado la modificación de acuerdo con lo establecido en el apartado 4.10. A continuación se indican las modificaciones constatadas y luego una lista. Técnico de verdad izan hau ulertzeko, que no se está ejecutando la obra según y no se han hecho las modificaciones necesarias. Se tiene que justificar las modificaciones. Empezar a Bueno, amaitu duzue jarraitu aldu? Bai. Bueno, beste barik botatzera... Guztiei bai. Guztiei bai. Bai zer? Bai. Adibidez, 8. puntuari zer? Bai, eskatzen duten ari bai. Bueno, guk aztertu dugu sakon eta 5 eta 9 bai, 1, 3, 4, 6 eta 7 ez, guri dagokiu gero mugitzea eta ez gauze suplantatzeko plataforma inor bada bere. Eta 2 eta 8 galdera dire, galderak erantzundakoak pasan zerean, komisioan, eta hori izango da gure. Ziteke banan galderak. Gero nik eta jasotzeko banan esango dizuet. Ni pasako zute, ez, claro. Orduan banak hasiko naz. A ber, lehenengo abildugak ez ez. Irakurri alda galdera? Baietz. Irakurri da. Irakurri da barkatatzen. Irakurri ditu guztiak. Lehenengoak ez ez. Bildukoak, baietz. Jetikoak? Lehenengoa esan duzu? Bai.
Ez ez. GTI ez. GTI ez. Eta EJ kontrabez? Abstentzioa. Ederra. Orduan, alkatearen kalitatezko gara. Berdinketa da horretan. A ber, bigarren puntua mesedez, Bildukoak bai. Eitzak, irakurri duzu galdera mesedez, bostako horretik. Nik irakurri dut. Irakurrita da. Lanak irakurrita. A ber, ari nehingo dut. Gatikako udaletik nork eta nork nola kontrolatuko ditu interkonexio elektrikoaren lanak, bai estazio bihurtzailearenak, bai jataberainoko kableen trazaudadenak ere. A ber, Bildukoak bai esan zuen. Galdera bada. Bai, galdera bada. Erantzun da. Osea, gatikako teknikariek badakigu danok ezagutzen du. Eta honek voluntario eta honek danak ezagutzen da. Eurekaz egoten dira, ni baino gehiago. Bueno, alkateak erantzun du bigarrenari, eta erantzuna bat dio. Azken finean, hau da, alkatea da alkate personala. Nik, esan nuen komitxinean hemen dauden aipamen batzuk ez ditut, eta guretzen hemen denan egotea, baina. Beka bai, ezken egotea bat. Ez den txina. Alkatearen erantzuna jasoko dut. Hirugarren puntuan dekogu, hau da eskari bat, elkarretaratze eskari bat. Elkarretaratze eskari bat. Konzentrazio bat egiteko, Bildukoak bai. GTikoak mesedez? Gubez, plataformak egin behar duen lana da uste dugu eta gu apoiatu dugu plataforma, baina ez guk eraman komanda gure asuntua. Uste dut hori udala involukratzea hor ez dela zuzena. Osea, gure iritsi hori da. Hola parte de los toca igual, baina ez dakit. Alkatearen kalitatezko botua, ez. Laugarren puntua da, udalbatzak, pentsaurreko bat egitea, salatuz. Bildukoak baietz, badakigu. GTikoak mesedez? GTik ez? Nik uste dut plataforman esku itxi behar dela, kasutan horren... Arantza mesedez? Abstentzioa, berriro be. Kalitatezko boto alkatearena, empate badera jolo. Beste eskara bat, osgarna da, estazio bihurtzaileak bizita bat eskatu, korporazio osoa joan alizateko, Bilduka bai. Gurbe bai. Bilduka bai, GTI bai. Arantza? Abstentzioa, bosgarren puntu horrela. Orduan eskatuko zaio bizita bat egitea, korporazioak joan alizateko. Egun hartuta, bosgarren puntua. Seigarren puntua, udalaren kargu topografo bat eskatzen da, zaguartegia lotutako kota egazta desan, proiektua markatzen duen gehienezko kota 112 metrokoa izanik, eta ganditu da, dagoeneko euren arabera, informazioaren arabera ganditu da kota hori. Urtarrian 112 metroko gehienezko kotara iristen baitzen, eta kamioia saltzen jarraitu baitute, 108 metrora egin behar zen zigiatzea egin jar. A ber, hemen zigarren puntuan Bildukoak bai. Gubez, ingurumen zailaren ardura da, eta beraiek kontrola behar da behar. Euren responsabilidad da. Zailaren ardura. Arantza. Abstentzioa. Kalitatezko botoa berriro alkatearena. Ez. Zazpigarren puntua, hau da,
ganazalera ateratzen den uraren lagin edo muestra bat eskatzen dugu, auzokide edo plataformako kide baten aurrean hartutako lagin bat, kanpoko enpresa batek azter dezan eta eraikuntza enpresak izan ez daitezen laginak hartzeko arduradunak. Orduan, probak egiteko eskaera bat dago, bildukoa bai. Guk ez, ingurumen sailaren ardura da eta uraren ardura. Eta biak dagoz hor, eta dagoz salaketak edo pintzen, eta baita ere zerak, multak jartzen. Nitak egitenik, nitak egitenik. Txastentzinoa, hemen ere ezetza alkatearen kalitatezko. Zortzigarrena galdera da, zergatik ez zitzaigun abrizatu, ez auzokide plataformako ere, berriro azalduko dut, bai plataformako jenteari eta baita ere voluntariori erantzun diete bere garaian, baina, bueno, hemen agertzen da zera, orduan berriro esango dut. Egun beratan, etorri ziren egun beratan, galdetu eskun goizea, etorko zirela eta udale zerbait langile bat bidaltzeko nahi bat dugu euren lana ikusten edo. Eta eskakizuna izan gendulez, esan genion, ia zergatik ezin duen voluntario amateko, plataformako bat aramateko. Eta esan euskun, mesedez, langileen lanean ez dituzela sartu eta itxiteko lana egiten, ze langile bakarrik zirela. Eta horrela esan gendun, eta horrela lotu zen. Zin bat. Orduan, ez dakit zenbat aldiz esan behar dugun euren eskakizun ez. Beste bai. Horren gainaz zerbait aipatzen. Aurreko batzordeko aktako grabaketa dago? Komisinatokoa? Bai. Ez da alkateak emandako erantzuna hori izan. Ez? Ez. Batzordeko bada, grabaketa, bale. Eskatuko dugu testura pasatzea, literalki alkateak emandako erantzuna. Ez da hori alkatea batzordan aipatu zuenen indikinea. Eskaeran zehaztu zen puntuan izan zen. Bai, bai. Aktan edukiko dago. Grabatuta dago. Bai, apirilaren 16an aktaren komisinoko behialiko dut. A ver, bueno, zuek esan duzu bai, zuek hau galdera da. Sin más. Entonces, galdera da alkateak esan duen moduan eta erantzun du alkateak. Erantzun du alkateak. Vale. Eta gero, hau da, babesa motea auzokide martxeri, auzoko bilkurak babesa motea, beharrezkoa banitz, laguntza juridikoa barne, bizi duen egoera azan gaitza dela, eta orduan bildukoa bai, jeteikoak, behatzigarren puntua. Bai. Jeteikoa bai, gaztentzinoa, orduan puntu hau ere onartzen da. Puntu hau ere, lau boto gaz, onartuta, eta tenu bere gaztentzinoa gaz. Hauze, onartu. Vale, gauz izan da. Puntu horreginak, eta euren bosketak eta euren ekatzen. Bai. Besterik ez badago, urrengo puntura pasago bat. Metikako, udaleko hirilurren balio gehikuntza gaineko zergaren aldaketa. Eguneratzen koefizientearen aldaketa. Bai, ditamenean,
informazio batzordean egiten duen. Aldaketa bat egon da plusbaliaren arau foralean, norma foralean, impuesto sobre el incremento de valor de terrenos naturales eta horrela. Eta aldaketan gauza bat komentatu, komisioan gauza bat komentatzea ere asko zitzaidan, baina hori aldaketa hori sartzen dira, ez da bakarrik koefiziente taulen eguneratzea, baizik eta horre ekiparatu egiten ditu izate bidezko bikoteak, eskubide eta betebeharrei buruz honekiko ekiparatu egiten ditu izate bidezko bikoteak dinoena eskontide normalekin aguntik. Orduan, izate pareja de hechoen eskubide eta betebeharra hauek ere sartu egiten direz, ze durak ere eskubide eta bonifikazio batzuk edukiko dituzte. Eta orduan Uda Gobernuaren proposamena da Bizkaiko Foru Aldundiko Batzar Orokorrek Junta Generala onartu duten norma foralaren aldaketa hau, gure plusbaliaren ordenantzan sartzea aldaketa hauek, alde batetik koefiziente taulen eguneratze taula hau, eta bestetik baita ere bertan entratzen diren izate bidezko bikoteen erregulazioak eta bere ondorioak bai hogarien artean, baita PFS-aren rentaren artean, eta aldaketa guzti hauek gure ordenantzan jasotzea. Orduan horren ningunak baita ere diktamen bat egon zen, eta diktamena izan zen hau batez bertako kide guztiak aldeko diktamena eman zuten. Orduan Uda Gobernuaren proposamena da, aldaketa hauek hasierako onartzea gure ordenantzan sartzeko, eta gure plusbaliaren ordenantzan aldaketa horiek jasotzeko. Orduan, bildukoa bai, jetikoa bai, eta arantza. Orduan, hau batez onartzen duzue, gure hirulurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren udalaren ordenantza hasierako onartzea. Kasu konkretu hauetan beti egiten dugu moduan, iragarki bat bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera eta informazio publikoa egongo da 30 lan egunez. Informazio publiko hori agortzen denean reklamaziorik ez badago, betikotzat onartuta emango da, orain zuek provisionalki onartuko zuen aldaketa. Bosgarren 2024tik 2024ko urte bitartean Gatikan euskara indarberritzeko eta euskalduna ahalduntzeko marko estrategikoa onartzea hala badagokio. Gu bai. Hemen diktamen bat egon zen, norbaitek ezin egozik bat ez horrek izan nahi. Marko estrategikoaren inguruan, UEMatik datorren agiria da, UEMako teknikaria aurkeztuta, eta hori da, dinen moduan da 2024-2024 Gatikan euskara indarberritzeko eta euskaldunak ahalduntzeko marko estrategikoa. Orduan irizpide eta objektibo batzuk jasotzen dira, hauze diktaminatu izan baita ere, komisiotik pasazan, eta hau baita ere, hau batez bertako bide guztiak onartu zuten, diktamina aldekoa izan zen. Orduan Uda Gobernuaren proposamena da UEMaren ekimenez aurkeztu den 2024-2024 Gatikan euskara indarberritzeko eta euskaldunak ahalduntzeko marko estrategiko hori onartzea. Orduan bildukoak bai, jetikoak. Orduan, egiri hau batez onartzen da. Ezkerra eta galdera. Bai, lehen adierazi nahi genuena, orain adierazi beharko dugu. Alkateak prozedura horrela finkatu delako.
batzuetan egon nintzen eta ez dut uste asko eztabaidatu zenik puntu horien inguruan, talde politikoen artean behintzat ez. Baina prozeduran hartuko dugu eta orain esango dugu esan beharreko guztiak. Lehen esan bezala, 2002ko urtarrilaren 19ko osoko bilkuran aipatu izan zelan Batikar auzotar batek, Zurbanoko auzotar batek, idatzi bat aurkeztu zuela BTR inguruan, eta horren harira gaia eztabaidatu zen osoko bilkuran, eta aho batez 4 erabaki hartu ziren. Lehenengo erabaki izan zen, eta irakurriko dut, hau literal, jarduera ixtea, berrestea eta behin analiziak egindakoan egiaztatuko balitz, produktu kutsagarriak dagozela, toki hori behin betiko ixtea erabakiko da, gero produktu horrek kendu ostean lehengoratze plan bat burutzeko. Bigarrena, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburu ordetzari baimena eskatzea auzotarren ordezkaritza batek laginak egiteko lekuak adieraztea. Hurrengo puntua, zail horrek halako eskaria onartu ezean, udal aurrekontuaren kontura lagun berriok auzokide adierazitako lekuetan egiteko kostu osoa bere gain hartzeko konpromisoa hartzen du. Eta azken puntua, Batikako udalak inguruan daude bizibatuen analizia eta kontrola egitea aginduko du. Egiten da, bakoitzean auzotaren ordezkaritza batek bertan egon beharko duela. Orduko alkatea zuzinen. Eta zuk esan diozu helaginak hartzeari ez, topografo bateri ez, bi teknikariek esaten dute... Bi badegi zer esan duten, Vale. Zuk esan beharrik ez dugu? Bueno, pues hemen kontra esan bat ikusten da argi eta garbi. Zergatik bere bai esan da. Bueno, kontra esan... Kontutan ez duzun hartz. Bueno, pues esan duzu berriro, zergatik orduan bai eta oraingoan ez. Esan dutela esan. Esan duzu berriro, mesedez? Ez. Vale. Gero aipatu dabe bai, elkarretaratze bat gobernu taldetik ezeskoa eman dio. Ez bai dio plataformari lekuak kendu nahi, prentzaurrekoa emateari ere ezeskoa. Ondo egiten duelako, plataformak ondo egiten duelako. Zerrokak eta guztorokak, horregi. Bale, orduan, talde independentak zergatik eman zion bai esko botoa, gorpan karta jartzeari adibidez, interkonexioetik hori ez, esate baterako. Herriko etxea danon etxea da. Efectivamente. Baina gure zera, gure egitura politikoa gure izango da. Egunerokoa eta nogazkoa. Herritaren defentzara. Baina hemen asko egiten dugu plataformak eskatutako zehuzala da. Hemen ez dio inoldi ezaten duko. Laguntza eske, plataforma interkonexio kontrako plataforma zan, eta orain vertederoa barnez hartu du, eta pila bat gauza, eta bierre... Laguntza eske, hori dira, eta... Bai ez da, hemen ez dio inotzok lekuak enduko inori. Nik agradezitzen dut pilo bat, eta egunero, auren nahi da benean, egunerotan nasa euren. Plataforma bera bat... Ni errubioan ez. Plataforma bera babesa eskatzeratori da, udal ordezkari hori, plataforma bera. Eta elkarretaratze bat, eta prentza aurreko bat ez egiteko arrazoia da, ez zailo da plataforma berri berari... Hori gatik emakarrik ez, Lemoizen bebai, eta erantzuna izan du, eta puntu. Lemoitzen bere eskakizun nahi dugu plataformak edo plataformako kideak eskakizun nahi dugu aztertzeko ia zer egiten dagozen ez dakit non. Eta erantzuna pasor dabe, euren lana ez dala. Dala, red elektrika lana. Ez ari zara nahazte. Igual naztuko, bai, ez que nazte komun, nau. Bai. Ez nazten ari zara, ez. Zuke zeure nik ez dut inoren burua detzen ditu behar, nazten ari zara. Ez, vertedero azari gara. Ez, que la doble vara de medir hemen balio dugu danatara. No es doble vara de medir, es la ley. Es un proyecto de interés común. Benetan, izuzko, benetan. No me digas. No inolako pankartatan ez da gogokoa agertzea, benetan.
Inolakoan, Argi geratu da zure konpromiso maila. Alde zaurretik abizaten bazte zeinen egongo zara, nien azego. Egon lazi. Hori jaktan ere agertzen nahi. Bai, hori zer guzti bat. Bai. Beste gehiago? Venga, herritarrei gero pasa berdotzeko, ez dago besterik esateko, ni besteko, zer zen. Anantzen da plena, kenduko dauze. Bai, pakatu. Orain herriko jente dituko. Pakatu. Bai. Hau eskola berria data, alkateak sinatu zuen lizentzia obra bat, jakin gabe bere postua nork ordaindu bat zuen, ja aurreko batzuetan enteratu ginen milioi bat, 3 ordaindu bat zuela udaletzeak, hau da, lehenengo alkateak sinatu du lizentzia obra, eta gero enteratu gara udalako ordaindu bat duela. Galdera daia da gobernuak zenolako plan bat garatzen ari den, ja diru hori nondik aterako dan, ikusita herrian dauden lehentasunak, jakinda haurreskola egon badagoela, egoera onean dagoena, eta Eusko Jaurlaritzak lizitatu behar duen obra bat guk ordaindu behar dugula. Ez dut, estatu hori. Gero. Nik ez dakit, esan zu kostua egola. Nik ez? Nik izan zuen. Nik ez dut, ikarazan zuen bere, galdetu. Niri galdetu. Bilera berean egon ginen. Guk entzuneko da, zuk erantzun. Ikerazan bat duzu mesedez. Zenbat kostatu? Udal gobernari galdetu diozu. Milioi bat 300.000 euro. Proiektua eskolaren aurreko hori da. Hori kontzemakia, hori erraza da. Norko irandu bat du? Iker? Gatikak udala. Guk hemen galdetu behinuen norko irandu? Informe egin du. Galdetzen ari dira. Orduan erantzun zu. Orduan esan, por esan ez. Orduan erantzun zu. Ordaindu aldu baten batekia norko ordainduko duen? Erotidearik ez. Nia zu sinatu duzu lizentzia obra? Lizentzia obra, por supuesto, ordaindu eskolak egitean nahi dut, ez zure moduan, zezuk ez duzu nahi eskolak egitea, zu ja pasa duzu hori epokaia. Baina, ez, eskola egiteko prez gauz eta laguntza guztia. Eta teknikariak egindako txostenan ingurutik, Zu sinatu duzu lizentzia obra? Nor ordainduko dugu? Egon hasi dana dala, ja esan de gelditu dala. Norko ordainduko dugu? Norko ordainduko da aurreskola? Norko ordainduko da aurreskola? Geldituta dago. Hori onko gunetako zera da. Zu sinatu duzu lizentzia obra jakin gabe norko ordaindu bat zuen? Herriak ordaintzen du bere partea, baina lehen eginda moduan. Eta 10-15 urteko kreditu bategaz. Egin zen lehenko aurreskola bere. Eta orain bere aurreskola nahi dugunean egingo dugu. Guk hemen galdetu genuenean aurreskola norko ordaindu behar duen, zuze erantzun zenuen. Eusko Jaurlaritzak. Aurreskola hasikerako lana. Ez que nazta desabetzen proiektuaren gauza. Transkizioa nahi du, bat abren transkizioa nahi du, literal. Ez da nori erantzun zenuen. Hasta hori godakaz, nahi dugu audioa, literalki. Porque ez da nori erantzun zenuena. Zu sinatzen zenuen lizentzia, pentsatzen Eusko Jaurlaritzak ordaindu bat zuela, inolako idatzi edo kompromiso ofiziali gabe. Ez kontrakoa berez. Gu berez dekogu inolako kompromiso hori. Zuk onartu duzu, hori ordaintzea. Bakitzu, azera ugerdo bat, zertutxe usoko azera ugerdo bat, lehenko ezetza emon zein duen eta ez da egiten. Osea, que así de sencillo. Osea, zuk ez baduzu onartzen zergatik hori nasketa guztia. Porque jakin nahi dugu. Tratako dugu, udaletxe honetan gauzade guztik
Zua izan nahazten, Mikel, zua izan nahazten, porque aurreko batzorretan Ikerrek argi eta argi izan zuen, 1.200.000 euroko udalak ordaindu beharko du, eta lizitazioa, Eusko Jaurlaritzak egingo du, hau da, obra norkin bakuen, Eusko Jaurlaritzak erabakitzen du, bai edo ez. Horren nizeari nahiz nahazten. Nahaztuta zuzauz. Ni nahazten ez. Hori hau jaso dugun informazioa eta eskatuta gaude, porque zu sinatu duzu lizentzia bat, jakin gabe norko ordaindu bat zuen. 1.100.000 euro. Zen azketa dago hor. Zu behar dut ezauz hori onartzen. Ezta? Ez da, zein den arazoa. Ez dut zut esan hori diruko burua nik ezin dutela sinatu, inondik inora hori. Haren plenoan etorriko da. Eta plenoan tratako da. Behar den unean, baina oinez. Eta jakin dakigunean nok ordainduko du. Ez dakik. Ikerre bai, baina nik ez. Guk Ikerrek esaten duena, behitzaten badeko pisua. Pisua ez ondo gara. Bere garaian hori izan genuen eta gero nik galdetu. Kontu hartzaile. Gu galdetu genuen, norko ordaindu behar duen. Eta hartzen izan zan Eusko Jaurlaritzak. Ni komisioan esan nuen, baina ez martxoko komisioan, baizik eta otsaileko komisioan nik esan nuen, galdetuko nuela Eusko Jaurlaritzak. Baina lizentzia zenatuta zegoenean, Otsaileko komisioan gu geneukana, eske, claro, hau beste ordezkari batzuek bero entzuten aurreko horrek gintzaldietan. Eta gu geneukan informazioa, claro, las palabras se las lleva el viento o nunca sabe lo que es. Lizentzia zenatzen. Barkatu. Bere garaian, nik nire argudiak eman nituen. Niretzako ezergoen ezer idatziz. Entonces, hori ezinezkoa. Hori ulertezina eta onartezina. Ezer ez idatziz ez egotea. Baina egia da, otsaileko komisioa egin genuenean, egia da guri, bertan egun zan gure arkitektoa egun zan aurreko alkatezakin, eta bertan, ordezkari politiko batek, hezkuntzako ordezkari politiko batek, eske, ni fidatu behar naz, eske, nik ez dakit, fidatu behar garezan gauzetan, ja, nola aurrera bota dugun eta hori, bere garaian, guri helarazi digute, alkateri eta niri, estruktura, hezkuntza horretako zuen. Otsailan dode. Gero nik galdetu egin nuen Eusko Jaurlaritzara eta orduan jakin izan dut nork ordaindu behar duen aurreskola osoa. Claro, eske... Ematen du... Emaiozu, nik aipatutakoari emaiozu nahi diozun balioa edo, claro, hutsaren balioa. Eske ez dago ezer idatzita. Ez dago ezer idatzita. Eta hori izan nire salaketa, ez egola ezer idatzita. Entonces, sí, no, es que educación me ha dicho que van a pagar ellos la estructura. Ya, educación se ha comprometido a pagar la estructura. Alguno de educación se ha comprometido a pagar la estructura. Joder, es que, claro, yo también tengo que coger compitas, como no hay nada por escrito, hori bai. Orain ni galdetu denean idazkari moduan, martxoko erantzuna hori izan da. Ni zuei islarazi diozu erantzuna. Nik uste... Vale, nik azalduko dizugu, zelan bizi izan dugun guk hau. Guk ikusi genuen, lizentziak sinatuta. Eskola berrirako lizentzia sinatuta, obra lizentzia sinatuta eta aurreskolakoa ere bai. Hemen egon gara 15 urte itxaroten, eskolaren proiekturako, eta ikusi duguna izan daia lizentzia sinatuta. Jakineko genuke, ia gurasokarteak, ia eskolak honen gainean zer dakiten. Jakineko genuke. Aipatu, galdetu genuen, eta hau, eta aurreskolarena ere, eta norko ordainduko du. Eta errantzuna izan zen alkatearen partetik, Eusko Jaurlaritzak. Eta galdera izan zen, idatziz konpromiso hori eginda dago? Ez, ahoz. Urrengo bidean, onatorri zinen esan ez. 1,3 milioi eurozkoa izango du, eta udalak ordaindu beharko du. Lizentzia sinatuta zegoenean. Bai. V40 herribidean inguruan, horrezeretikak egin zituen zenbait eskari, abuztu aldera do,
subestazioen inguruko zati hori konpontzeko eskari bat egiten zuela. Gero, obrak hasteko luzapen bat eskatu zuen. Lubizio gizuen, ez? Zonalde hori. Lubizio, Bai, eta jauzi bat. eta bere momentuan ere erdibide hori erabiltzeko eskari egin zuenean, aipatzen ziren erdibidearen gaina zenbait moldaketa. Zonalde batzuetan gehienezko 7 metroko zabalera. Uste dugu zabalera hori zenbait zonaldetan diferentzia handiz gainditu dutela, eta gure galdera da, beste askotan bezala, ia horren jarraipena egiten ari den. Bai. 7 metroko zabalera gainditu dute? Baina... Jarraipena egiten ari da? Bai. Eta 7 metroko zabalera gainditu dute? Igual, gomazko metroa egon ziren, nik zer dakit. Aktan agertzen egin. Galderak zuzenean egiten dauduzuz, ofizinean egiten dauduzuz, igual, erantzuten dutzu Juan Karrek edo bat amatek, baina ni zer dakit dut. 7 metro sortzi. Konprobatu behar da, arautegia betetzen ari den, edo ez? Gutori barra galdetzen ia arautia betetzen ari dira. Hori da kontrolatzen den daben arkitektoak eta zera. Bertzen da, 7 metroko zabalera ez dutela gainditu. Kontrolatzen ari da. Vale.